Antzinako Txinan, Li generala gurtua zen bere adimen bikainagatik eta garaipen askorengatik. Egun batean, inbaditzaile armada handi batek berea baino askoz ere ugariagoa zena, bere erreinuaren existentzia bera mehatxatu zuen. Haren aholkulari urduriak espero zuten berehala estrategia handi eta oldarkor bat asmatuko zuela. Presionatu zuten, general, etsaia gure ateetan dago. Berehala kontraeraso bat abiarazi behar dugu. Baina Li generalak zerbait ustekabekoa egin zuen. 3 egun luzez, lasai eta geldirik, bere dendan eseri zen besterik gabe. Meditatu zuen, mapa zehatzak behatu zituen, txostenak entzun zituen eta bere soldaduak begi lasaiekin entrenatzen ikusi zituen. Haren aholkulariak gero eta kezkatuta zeuden. Susurlatu zuten beren general ospetsua agian zahartu zela, zorroztasuna galdu zuela, edo baita bere kemena ere. Beldur ziren bere ekintzarik eza ahultasun seinale zela, etsaiari gero eta hurbilago etortzen utziz, aurkaririk gabe. Hau izan zen ohiko uste okerra, denak engainatu zituen desbideratze handi bat. Baina Li generala ez zegoen ezer egiten, sakonki eta pazientziaz behatzen ari zen. Bere gelditasun sakonean, beste inork ikusi ez zuen xehetasun garrantzitsu bat nabaritu zuen, etsaiaren hornikuntza lerro masiboak izugarri luzeak ziren eta mendi pasabide estu eta zail batetik edatzen ziren. Konturatu zen haien tamaina soila, zeina haien indarra zirudien, haien ahultasunik handiena ere bazela. Gainera, aurre ikusi zuen etorriko zen ekaitz batek laster erabat igarogaitz bihurtuko zuela ezkutuko pasabide hura. Borroka suntsitzaile eta garesti bat arriskatu beharrean, Li generalak talde txiki eta oso prestatua bidali zuen mendi pasabide zaurgarria lasai blokeatzeko. Elikagai eta urez moztuta, inbaditzaile armada handia, nahastuta eta demoralizatuta, laster atzera egin zuen borroka handi bakar bat ere egin gabe. Li generalaren gelditasunak ahalbidetu zion ikustea zer ezkutatu zuten kausak eta izuak beste guztiei. Ez zen ekintzarik eza, baizik eta behatze sakon eta argigarria. Benetako indarra ezen gatazkara presaka joatea, baizik eta ezkutuko egiak agerian uzten dituen eta ustekabeko garaipenera daraman foku lasaian. Zein ezkutuko egiak agerian utz diezazuke gelditasuna bereganatzeak zure bizitzan. Erpidetu basko ere porra elezar gehiago lortzeko.